Uste duzu gizartea prest dagoela bitartasunarekin apurtzeko? Behartuko diogu. Dirudiz dela zeozer berria, baina esan nahi dute gizarte desberdinetan ez binario izen hori izan gabe, baina bai beste errealitateak bizi izan diela, baina bai kristauotasunagatik eta kolonialismoagatik galdu izan diela. Nire queer edo ezakit disidentziarekin harremana aldatu izan dela nire dekolonizazio prozesuarekin baita ere, etiketa horietatik kanpo askotan dirudi dela aukeratu behar duzuela eta pronombre batzuk edo mundu batean jokatu ez como, mira, ezin dizut azaldu zer naizten, oraindik ez dakit, eta hori hala daiteke, eta ez da ni aldatu naizela, basik eta ni deskubritu duala nire burua, etengabeko aldaketa bat, bakarrik esan aldizut nola nahi duzun nirega zuzentzea, hori da gauza bakarra, baina horrek ez nahi balitzatuko ez. Eraldatu nahi dugu gizartea, jendartea eraldatu nahi dugu, ez gara inolaz ere barkamen eske joanen edo baimen eske. Baina badien lege mailan gauza batzuk exigituko ditugunak, eta hori da, ez bitartasuna jaso egin behar da, legeetan. Eta identitatea zuek nola bizi duzue? Uste duzu identitatea prozesu bat dela eta inoiz ez dela bukatzen? Ez da amaitzen. Trantsizioa ez da hormonatzea, trantsizioa bizitza. Bizitza guztia, eta ez da pertsona transa bakarrik, mundu guztiak transizionatzen du. Du asinatu zaitezkegun baten askoz ere femeninagoa edo genero markadorek feminitateari kasuiteien markadoreak izan da, edo askoz ere maskulinagoa. Ez dakit, ni igande gauetan askotan patinete hartzen dut eta nera nahiaren arropa jazten dut goiti bera eta zuk ikusten hauzu urtitik, eta ni genero markadore maskulinoa dara mazkit, baina Karo, ez da hormonazio kontu bat, ez da zure identitatea behin zehaztuta eta hori zure bizitza osoan zehar eramango ezun zehoze. Gu azkenan abaniko edo konstelazio bat eta zaigea ulertzen, Gizon transbitar moduan, nik nire kasuan, ez dut esaten beti hola denik, baina nire kasuan ni beti izan naiz gizona. Beti izan naiz. Zer da gizon izatea? Ezin da azaldu, inork ezingo du azaldu, ez dago ez genitaletan oinarrituta, ez orientazioan oinarrituta, ez genero roletan. Orduan, nik dakit, nik gizona naizela, hola jaio nintzalako, eta punto. Eta dirudi esan edo erabaki behar dugula, zer esan edo gauza zehatz batean geratu, baina nik uste gakoa dela esperimentatzeko aukera izate. Igual pentsatu ezakezu ez zarela, ez bitarra, frogatu, zure espresio generoekin jolastu, askatasun hori izatea, eta gero izatea, ez, naiz, gizon zizetero, edo naiz, ez dakit emakume transa, edo naiz, ez dakit zer. Baina bai, normalizatzea, esploratzea, no ez da? Ez que azkenean da, gu gea, Erromako zubiako kolore guztiak, eta behartzen digute kolore bakar bat aukeratzen. Hori da. Niko izan ditzet, nik kolore guztiak naiz, zergatik aukatuet kolore bakar bat, zerk behartzen dago egitea, ni ez nahi zoi. Zuk nire hizkuntza ulertzeko kolore bakar bat aukatu baret, ni zure hizkuntza da modatu behar aldet, ez altzea zu nire hizkuntza da modatu behar duzuna. Hori da super irudi garbia, eske denon barruan daude kolore guztiak, ez? Euskal kanta horrek esaten duen bezala, kolore eta gustu guztiak denontzat ez dira berdinak.